Ai ama, garai batean, horrela seibiltzen ziren, Santurtzitik Bilbora, arraia saltzen, arrai saltzaileak. Eta gaur, nire gonbidatua, laguna, Maitena, gurekin izango da, saioan, eta berare, horrela seibiltzen da. Baina bere kasuan, kanta aldatu inbiarko zan pizkatxo bat, Ea nola izango zan... Desde Trintxerpe a Oiartzun, vengo por todo el Larracho, con mi furgoneta cargada, vendiendo sardina y cabracho. Gutxi gora bera, holako zerbait? Bueno, guazen zukaldea, txoak egin esaten da. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Maitena Iarzabal, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, ondo. Ondo, irrikitan gandu ez zuen menoteko, erreportaitan ikusi zaitugu zure arrandean, eta Santa Maria arranderia, ezta? Bai. Eta Trintxerpen dakazu. Trintxerpen. Alde bat, beste, biltzeze hor furgonetakin, Bai, egunero. Egunero, gaur area, bihar area, eta etzi bestea, ezta? Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Ondo, gustatzen. Ondo? Bai, ikusiko zu, saio apartateako zaigu, gaina arraia ingo deu, lehatza, ikusiko zue, saltxa berezi batekin, saltxa berdia bezala ingo deu, baina berdia berren gorri ingo deu. Geo pikillo, otako iskillo birrinduta, eta geo, meloia, urde azpikoakin, pixka talinatuta. Eta aldi berian, nondik noa ibiltzean, Maitena esautuko du. Adi lagunak. Bueno, garatuko izuet errezeta, nondik noa ibiliko gehan, hasieratik bukaeraino, bale? Lehatza iteko garaian, ingo deuna da, bueno, garbituko deu, ateako ditugu puxketa hola nahikuak, gatza eta pixka botako jau, baina lehendabizi saltza ingo deu, eta gero saltzan sartuko ditugu. Eta saltza ingo deu, saltxaga berde bat itean bezala, lehendabizi barazkia ondo goxatuko ditugu, saltxa berdi iteko garain bakarri batzu jarabiliko gendun, gero ingo deuna da, goxatuko deu, irin pixkatekin, irinakin goxatu ostian, ardo zurila botako jau txakolina kasu hontan, eta gero saltxa horrei botako jau bai salda, eta baita ere ingo ditugu pikillo hauek txukundu, pepitak eta atea, eta saltza pixkatekin birrindu ingo ditugu. Gero ingo deu saltza hortara gehitu indeun puretxo hori pikilluana, eta hori goxatuta dakaunian, hor bertan lehatza sartuko deu, eta lehatzai minutu tardi gehatzen zaionian, txirla botako ditugu, eta hor irikiko dira. Eta hori izango oinarri ja. Eta laungarri ingo ditugu pare bat gauza. Piper hauek prejituta onduan laungarri, eta ingo dugu baitare meloia garbitu, ingo ditugu bolatxua gatea, eta gero ingo dugu alinatu. Zerrekin, ingo dugu limoiakin eta menta ostuekin, alinito bat, eta jarriko dugu bolatxuak, kiribilduta horre espikoakin, eta alinatuta. Ados? Zondo. Ezin hobe. Bueno, launtzaile apartak gaur. Arraia zu garrituko zu gaur, ez da? Ezin hobe. Gutxik launtzaile hemen arraia garritzen, Baina, gaur aprotxeat ingo naiz. Bueno, hemen, inbiar deuna da, lomo katea, eta ni ustetola, lau biatzeko pusketakola, atea, eta listo, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni, ekin ingo dio lan nahi, eta ni barazkitxo hasiko naiz goxatzen. Ados? Ondo. Ez dago presikan, arrende jan bezala, bale? Eta mangera eta olakoak ez tazkau erez, bale? Bale. Bueno, konta iguzu, bakitzetzea laurrenengo belaunaldia, ez da? Baita gurasoketan ere... Bai, gurasuak hasi zian, eta, behiek, ezkondu, eta arrende hartu zute, eta ondo dia, jubilatu arte. Jubilatu arte. Eta... lau seme alabagea, eta lautatiken 3 arrandei diogu. 3 jarraitzen dezu arrandei jakin. Vale. Eta sementako batzuk arrandei berdinakin jarraitu, baina zu beste herri baten zaude, ez da? Bai. Ni leheneon, nire lander, nire 3 arrandaiak, nire gurasun arrandei hartu zuten, eta, ni hor neon bere langile bezala. Vale. Eta, azkenia pentsatu nu, pues... Zuek gabuz jartzia. Azarretu etzin jatzen. Ez. Vale. Bueno. Batzutan. Nauzi gorrazan. Nauzi gorrazan. Moztuko ete. Anaian artean nola izategea, normalian gorrak izategea, bai. Moztuko dut? Bai, moztu zazu, lasai asko, ingo zuna da adibidez,
Bueno, hori ez dizu erakutziko, hori zue kontu. Intzazu, eta listo. Igual zuk erakutzi, besti, Igual, nola itezu, igual. zuk erakutzi. Bueno, eta zuk noiz hartu zenun arrandeia, zenbat urte zuaz ja? 13 aurten inditut. 13 indituzu aurten, vale. Bai. Eta trintxerpen zeatik hasi zinen, alboko horritan, no, beste leku bat. Bueno, nire atxan ezaguna zan, aurreko nagusia, Bai. eta jubilatzea zio joazten, nik arrandei baten zaineon, eta galdetu geniela berbazakaten saltzeko, eta azkenia pues, hartu nu. Hartu zenun, eta baina trintxerpen bizizea edo ez? Ez, lezon bizi naiz. Oi hartu arra naiz, baina lezon bizi naiz. Ados. Bueno, eta arrandeian. Bueno, guantxe, sasoi hontan, zer dago gehiena? Zer errekin nahi zate? Guandikan udarako arraia daude. Guandik bonitua badago, antxoa bukatu zan, eta txitxarro eron dudare bai, gutxi, baina bazeon, eta hoxe. Eta, baina gero, adibidez, itxaskin eta sasoia, hori ja urte guztin izatea, ez da? Bai, mariskoa beti dago. Mariskoa ila beti dago. Ez leku batetik, bestitin etortzea. Bestatetik ekartzen da, bai. Ados. Bueno, errepartuana, berezila dala. Alde batetik bestea nola ibiltzezean, nola itezun errepartua, gainea WhatsAppen grabatze zula, bi aldu. Kontatu pixka nola itezun dinamika. Bueno, a ber, hau dena izan zen, pandemia garailean, pues, gero, jendea dena itxian gelditu zen, eta, bueno, pues, nik arraiare, banatu berkoet. Nire senarrare ikastolako txoferra da, eta ikastola itxia zen, etzon lanikan, eta orduan zanio, pues, zu, honea, lanea. Egite zen guen pentsatze duta, eskolak itxita, besti itxita, dana itxita, Bai, baina guk ez, gu beti lani ondo ginen. Zue beti, bai. Jateko manin bierda jendia eta, Eta, bueno, banaketak erase ginen itxen, eta furgoneta ikuste zuten birian, eta pues, denak balkoitan zaudeten. Orduan, pues, banaketak itxen hasi zan, eta jendeak gehiago ikustezun, furgonetan telefonua atoi dena, eta hasi zan gota deika, eta esan, esto funtzionatzen du, bai. Eta, bueno, orduan, hasieran egun bakoitzian, egozen lekutara banatzen du, baina ja normaltasunen hasi ginean. Baina etxinaten auzo juten da, pataterua bezala, hola, bosina jozen da olazten, no? Nola hasi zian aurreneko enkargo horiek? Bueno, WhatsAppez, hasi nitzanik, bueno, bideoa ja iten itxun lehenoztik, orduan, hanek esaten nun banaketak iten itxula. Ja, jarraitzaile batzuk bat zauden guatzeko grupu horret. Bai, egunero ikuste juzte jende pila batek. Eta, bueno, orduan, hortikan, hasi nitzan, eusen egunetan leku guztitara banatzen. Baina, ja, gehosan, hasiko naiz, markatuko jutegunak, egun bakoitzian leku bat, eta hoxe, eta ja. Eta gelditu gabe, eta gainak gero esitua, eta gero guain jarraitzizu, zeatik gero dago jendia gainea, igual lelduak, o ezin duela arrandera guteko. Bai, oso komodoa dare bai, etxeaino. Karo. Etxian joan bote izue, baina arraiakin adibidez etxian egon biharkoa, ez da izango beste pedidua taituan bezala, eta utzi azu alfombri jazpin da, holako kestu badillo, ez da? Ez, ni WhatsAppez abisatzen dut, noiz ateatzen naizen jarrandetik, eta iristear nahonian ere abisatzen dut, ja iritsi naizela, eta hor gesten dia portalea. Eta ze eskaera mota, edo zein eskaera da bitia, errandean dakazun edo zer gauza? Edo gauza. Egunero goizedeko betzitan bideoa jartzen dut, eta horren jendeak ikusten du, deitzen hau, WhatsAppez idazten dit, eta hor galdetzen azken zenbatin dago, zenbat kilo, zenbat aurria, denetik galdetzen azken, erantzuten dut, eta bialtzen dio tikiaren, tikia. Eta dolorosa. Eta dolorosa. Eta hoxe, eta orduan tikia... Eta ez bau patzen etxea saltzen? Bueno, ez, zaioten aiz. Ez, WhatsAppez ikusita, bizun espatzen dute edo kontaduan edo tarjetake. Mondo. Eta orduan hori, eta nola kudeatzen dizu? Zerate batekit, herri batetik beste biltze zela, eta herri bat baino gehiagotatik pasatzen zela, ez da? Nola itezu hori? Pues, markatu nun, aste hartetan, Oiartzun, Errenteri, Lezo eta San Juan. Asteazkenetan, Larratxo, Herrera eta Astigarraga. Ostegunetan Donostialdia eta Hernani. Eta ostiala, Trintxerpe, San Pedro, Gaiztarro eta Bidebieta. Jope, eharki biltzezea, Eta guain dizenarra aldakazu hor bueltaka, o guain zubit? Ja, belanian da, belanian da, bale. Eta zu bakarrik kudatzen dezu hori dana, Osea, goiz guztilanen egon, arraia erostea. Arraia erosi, arrandia montatu, saldu, gorde, arraia, organizatu geodakan neska bat. Ja, ekaldetu, nezu, bakarrik, altzau daude guzti jaiteko edo. Bai, bakarrik iten detu. Bakarrik itezu. Bai, bakarrik geodakan neska bat lagun bat, arraia jaso, gela jarri jaso kamaran, eta arrandia garbitzen duna. Tari bitartian juten naiz. Errepartu gitea.
Ze gustatzen zaizu momentu hori, kale agunda, jendeak ineon da kaso egin da... Baina furgonetak guten naiz, denbo asko ez dakat zeileko, egia esan. Baina bai, ondo. Bueno, hemen, aigea ematen, lehen da biziko urratzak. Nik barazkik ilaia dakskat txikituta, eta zu garraia, bueno, bela zein dezu. Askarren dezu. Hori erra da, artia dakan jendia nola garbitzitun gauzak, eta egia esan nire arrandeira juten nahi zenean da, gustatu ez zait ikustia, nola da honor. Jendezko kizatute, bai. Bai, ze eskuta, nola garbituta, bai. Giore lekuare aproposa izatea, mangera eginda, zarra, ura dana honea bota, beldurri gabe. Ez du importe horre, bai. Olako zerbait jarri behar nik hemen egun baten, nola, arraia garritzeko lasai. Bueno, eta, maitena, hau da nahiteko. Zerutan ez natzesea, nola egiten dezu historia? Goizo, junberda raioen arratzeko ere bai, ez da? Bai. Goizeko asteartetan behitza, lau alarde gutxitan ez natzen naiz. Jope. Eta, bueno, bestetan, geho, bostetako horrela, nahikoa da, bai. Nahikoa da. Geho, panaderuak esaten dugu, baina beste asko altzen berri izategu, Bai. Bueno, hau martxan dakaunez, arraia garbiuta eta barazkiak martxan, ingo deuna da, erreporta bat ikustea jungo da. Erreportaia, The Social Half deitzen da, eta ikusiko zuen leku oso berezia da, Donostin dago, eta guazen ezautzea, oantxe gaude bueltan. Eguerdion, Joseba eta konpainia, Donostian gaude, irati naiz, eta gaur The Social Hub ezagutuko duzue. The Social Hub ireki zen otsailean, eta esan daiteke Donostin leku paregabe bat dela, zen hotela gara, ikasleentzako etxe bat gara, coworkinga dakagu, ekitaldiak antolatzen ditugu, orduan ospitalitate hibrido horren artean lan egiten dugu. Eta zer da ospitalitate hibridoa? Guk espazio erraldoi honekin egiten ditugu pila bat gauza eta jende desberdina ekartzen dugu, beraiek behar dutena egiteko. Adibidez, lo egin behar dute hotela dakate, lan egin behar dute ekoworkinga dakate, zerbait antolatu nahi badute pila bat espazio dazkate, zerbitzu desberdin asko eskaintzen ditugu. Eta zergatik The Social Hub, zergatik izen hau gizarte nukleoa? Azkenean guk enpresa bezala, gure helburua gizartea hobetzea da. Gure espazioekin eta ematen ditugun esperientzekin. Eta orduan izena proposa ikusi genuen, zen azkenean zerbitzu pila bat eskaintzen ditugu, eta izen honek zerbitzu guztiak bateratzen ditu. Eta zer topa dezakegu hemen? Dakagu igeleku oso handi bat, 7. solairuan, gimnasio bat, dazkagu ere bai bilera gelak, coworkinga, eta nola ez gure jatetxea gero ezagutuko duguna. Bezeroen perfila oso desberdina da. Azkenean mundu guztiko jendea etortzen da, baina gero ikasleen artean ikusten ditugu Euskaldun pila bat, Nafarraldeko pila bat jende, Deustora etortzen direnak, Baskulinari Zenterra etortzen direnak, eta, gero jatetxean ikusten da Riberaseko mundu pila bat, familiak, adineko jendea ere bai, orduan bezeroen artean, kriston desberdinatotxo honek ditugu, baina oso polita da, guztiak konektatzen ikustea. Eta gure eskaintza gastronomikoari dagokionez, jatetxe, taberna eta terraza bat dakagu, guztioi irekita, nun nazioarteko plater desberdinak ditugu eta jakina euskal gastronomiko platerrak ere bai. Gure karta zabala da, asteko gozariak dazkagu, gero asteko menua ere bai ematen dugu, pintxoak, pikoteoa eta gero banakako platerrak. Eta gero karta bat dakagu ere bai. Gure espazioak ikusi ondoren, orain sukalderuntz joango gea, errezeta oso goxo bat egitera. Orain gure sukaldean gaude, Fabiorekin, Fabio da gure sukaldari burua, eta gaurkoan prestatuko ditugu txipiroi batzuk, tipula karamelizatuarekin eta tintazko mayonesarekin. Azteko mayonesa prestatuko dugu. Horretarako, baratxuri konfitatuak hartuko ditugu, nahaztuko ditugu gorringoarekin eta tintarekin, birrinduko dugu guzti hori, eta gero gehituko diogu baratxuri olioa. Platera hasieratik eskintzen dugu, eta arrakasta handia daka gure bezeroen artean. Errezeta hau Fabiorena da, eta pelaio erarako txipiroi batzuk dira, baina azkenean gure toke txikia dakate. Behin, gure tintazko mahonesa eginda, egingo ditugu txipiak. Horretarako, plantxara beko dugu eta buelta egingo ditugu. Txipiroiak plantxan izango ditugu 2 minutu, alde batetikan eta beste 2 minutu bestetikan. Honez gain,
Gure bezeroak gehien eskatzen dituzten plateren artean, dazkagu bakailua, sekretu iberikoa edo hamburguesak ere bai. Dena prest dakagunean, gure platera aurkezten hasiko gea. Bale, Joseba, hau izan da gure gaurko proposamena, espero gustatu izana, eta hemen itxoingo zaituztegu zuei guztioi. Eskerrik asko, agur. Mila esker, agur! Aupa Irati, aupa Fabio, eta ze leku interesgarria dakazuen, ama, eta ze plater goxua, Oso. Opa, esketi txipiro jatintan, Zugarri. Ze gauza hona, ama. Bueno, bezarka da hondi bat, eta horrela jarraitu. Goxatzen da goxatu erazten. Gurian jarraitu behar dago. Bueno, ikusi zuzen bat euli dauden da hemen jarri jot trapua, eulik ez juteko garraira gehiagi. Eta jungo geana da hemen, jartzen, beitu, hemen bolatxua gateatzen jungo, osea, meloiana, bale? Eta nik ingo nun betu, hemen, xerra bat ateatzen jozu, nagazu pixka potolu batea, hola ja, ipurdi hortatikan, igual aldezu aprobetxatu baten bat. Vale. Eta gero, ni juten naiz, hor geldituan pusketa hortatikan, ateatzen borobilak. Ateatzen dituzunean, huelta guztikuak, beste xerra bat mostezu. Vale. Eta horrela jute egiten, bale? Ondo. Ni uste bio hiru xerrakin nahikoa, geho kiribiltzen jungo geha eta Vale. bolatxuak, bale? Ondo. Bueno, hain ere ikusi zuen barazkiak bazkaula, ja, txirriki txarraka, porrua, baratzu ja, eta tipulina, bale, bai joaz goxatzen, laizter. Indetena da zu basuan, goxatu, ez den nahi kolore gehiagi hartzia. Bestela, iluntzen bazaigu barazkia, geho gorriantzea gatu berren, marroiantzea gatuko zaigu. Vale? Eta gorria mantentzeko ez da gehiagi, kolore gehiagi behar hemen. Vale, eta hau esan da, ezin hobe, oso ondo goaz. Vale, eta esan dakoa, ni piperra garbitzen jungo naiz, pure txorin berretetare bai. Eituko dituta ber pepitzak eta ez dazkan, botako deu boltsoa, eta gero birrindu. Vale. Bueno, Maitena, zein da adibidez gehien saltzean arraia? Trintxerpe berezia da, Bai? Bai. Ja, oire segun ze hauzotan, segun noa eramatezun, batzen ohitura batzuk gengo ja bestiak, ez da? Asko. Etxe bakoitzean aldatu iteia. Bai, nik irunen dikane lehen atxan arranda lan eiken unian, Bai. ezberdin jatezan, beste zerbait, eta bira, kilometro gutxitara aldatzen da. Aldatzen da pila bat. Eta adibidez zein da zehazki aldatzean. Igual batzu lehatzea emate jo egeio, bestiak igual berdelai baita bestia batez, o nola? Eske, trintxerpe gallego asko dago. Eta arrantzale asko munduare baita, orduan. Ez dakit, arrai asko zautzeute. Ja, eta arrai berezik eba igual beste legutan jateztiana jateitu ez, da? Bai. Abadejua eta pulpo asko saltzen da. Bai. Abejo, bate, harrapatu nunik. Bai, udaberri hontan. Bai, harra. Oso ona, 6 kilokoa hola, harra pieza. Urrengoen etxea, arrandeirako horrekoan. Hortako asko harrapatu berdeko, etxian asko geha. Gu kamion harrapatu berdeu saltzeko. Ose harrai fina dana, abadejo. Bai. Bakailuan antzeko da, ez dakizuen entzako bakailua bezala, bakailuan familikoa da, eta ez baizu esaten askotan etxea kontuatzen. Egia esan, gehiago esango izuet. Askotan, ketuak eta saltzen dianian, eta desalatuak eta saltzen dianian, gato por libre asko gotea hor. Bai, maruka saltzeu pere, bai. Marukare harrapatu dut, nik. Hori, geta janteitzea kongrio lehatza. Ala. Bai, maruka da, abade joa bezala, nio Luzia, kongrio lehatza daitze zaio geta jan, eta hoi zeakin harrapatu nun, mala genuakin. Bai, egun baten junginala hor zea, kampeonea daitze jo, arri bat kampeon daitzeala, eta egun dugu maruka eta genuen, bai. Bueno, a ver, gauza gehiago galdetu bertu zean, arrai kontua kontatzen dain ez da hemen da. Ni galdetuko zailo bezala, Ez. Bueno, egia esan, gio adibidez, uda parteko egaluzia erregina izango, ez da? Bai, asko saldu dugu. Asko. Ez da? Bakarra, amukua bukatzen da buzturako, eta goia asti berdugu, pues, volantakoakin. Pelagikoa, ez da? Frantzia aldetik handatortzean hori, ez da? Hor adibidez, jendia zeskatzeizu. Eo zertako, horre ohitura gehongo, ez da? Batzuk, nahi trontxotan, nahi lomoa garbiuta, nahi botatzekotan askatzu jendiak bai. Bai. Badakat klienta bat? Bai. Bueno, ja, xartuta da, orduan, ezinen da bil, orduan, ja eskatzen dit lomuak, inak, aizurri gabe, azali gabe, eta mostuta ez, lomo osu-osua, baina ja lana inakin. Karo, lanak aurreatuta, eta... Ja, normalian ez, jendia normalian, kaja batian, rodajak moztu, beak nahitu neurritara, eta hola, xemate jote. Hoi garrantzitsu izatean, nian kontserbain behintzat, rodajak
botian tamainokoa moztu. Hori da, bai. Zari, mozten bazu haunde jo, gio Eta dana sartzen. puskatzen ibili bertzea. Ta txikillo mozten bazu, Sobra. sartzezu, eta gio hemen soberan. Orduan, trontxuan ez da, Bai, bai. botian tamainokoak, bai. Ondo. Bueno, eta itxaski aldetikan eta zein da igual gehien saltzeana? Txaskilla, bueno. Txirlak izango dira? Mejilloia Pila bat. pila bat, trintxerpen, pila bat mejilloia. Eta... Ze gehiago, almejak eusun, saltzei, Almejak bai. ondo. Bai. Beste bat ingo gehiago? Bueno, ni uste ja ondo daudela hola, Bai. Bai, nahiko izangoa. Oen jungo gana da txukun jartzen. Bai, zu hemen, etxian alde zu hola bolatxo jarri, lontxa moztuta horre azpiko, baina hemen jungo gea, Bai, iten, eleante. Hau ez digu botatzen bak haukio zukaldari jatitu gori izkina biedanak. Eta hemen ingo deuna da, baitu, bat ingo izut, eta adibidez, hau, baitu, hemen digan kenduko izut, hau ere bai, jarri honea bi pusketa hauek, hau eta hau, oso ondo, lan pixka garriko zuen. Vale. A ber, adibidez, holako bat hartzen badeu, desenteko alin bada, adibidez, erditik amosten deu, ez deu inber perfektua, Hartzen deu bolatxo bat, triki, traka, eta holaxe jarriko ditugu. Vale. Vale? Triki, eta listo. Gero botako balinitua gainetik da listo. Vale? Vale, haure, ahi geha. A ber, bi piperra gehatzen zaizkit hemen, denak txukuntzeko. Adibidez, gero hor, jendiak, aholkuak eta hola eskatzea alditu. Hau nola ingo deu, eta bestia nola ingo deu, eta maiten emezez, errezeta bialita. Bai, asko ustetzei. Eta nik ere, ez dakito, ama neaman gatikan, otxuta nao, pues, beti orientatzen. Laguntzen, kudeatzen, ez da? Bai. Eta jendia eskertu ite gaina, ez da? Bai. Bonituare, finun garai bat, bueno, segun nola mozten dezun ere bai, seku ateatzen da, edo jugosuo, eta hasi esaten nion, moztuko izu eta alrebes kontraan da, jendeak, ez. Baina azkenia Jo, behin probatu. moztu eta taka. Bai, eta ezin zuk nahi duzun bezala, zuk usatzen bezala. Bai, eta somatzen gaina, da. zer ikusi asko daka, bai. Segun nola moztezun, eta zertako dan, egia esan, urge jo galtze, gutxi jo galtze, bazkenian, ez da? Eta kortiare, bai. Kortiare, bai, ez da? Bueno, hemen, hau, birrindu ingo deu, eta nila saltza berdiakin hasi behar naiz hemen. Saltza berdi gorriakin, kasu gontan. Hau, birrindu eta utziko, txukun. Vale, eta, giore bai, bakita rakazta asko dakala zure etxian, arraizopa arraitezula, ez da? Bai. Anaian arrandeian lanian eola esaten nion. Igual larun batian galditzen zan, o xapu bat, lehatza, ez dakize, kongrioa, o kabratxua, edo... Eta esaten nion, zertik ez dugu sopa bat, eta saltzen dugu. Eta anaiak esaten zian, ez, nik ez dut nahi. Orduan zan, arrandeia baldin badakat, Nirakaten egunian, iningo, pero uste lanea bronka botako zizune bai, beti kaka ematen behai, hauin, eta gani arrandeia, eta nik ez. Oida. Eta hoxe, karnetatean hon, de manipulador de alimento precocina bezala, eta, bueno, gabonetan pila bat saltzen dut. Ze ona, gaina bai, esatezuna, no? Zuk dazkasun da, arrai burukin, da, eta bestiakin, da, beti dago zerbait, ez da? Ze ona, aprobetxamentuko errezeta da, azkenian zuztak hori bai, ez da? Ez nekien salida izango zunik, baina, probatuko jut 10 botekin, eta, bueno, saltzitut pila bat. Bai, ze ona. Eta, adibidez, errezeta hori, zer da, sekretua da, o... Bueno. Zerbait kontatu, zerbait. Zeo kontatu berkoa. Bai. Nola itezu, a ber, bueno, amak erakutsitako zea dira, errezetak eta hoi. Bueno, behak zat du, sekreto handia dela, ezurra asko, guk iten dugu ezurrak uretan egosi, eta hurrengun arte ezurrak bertan utzi. Gero itxali eta hor gelatina ondo soltatzia, ez da? Hoxe, Vale. Ez nia ematen du. Vale. Eta, bueno, bestela, generona sartu, eta generonak Eta sopakuakin, ogi tostatuakin, ez? Ez, nik asuntan ez, porque zeliakoak olitezke. Vale. Eta alergian gatik handoi ez dut diren. Eta nola loitzezu? Bere gelatina horrekin alzenien, Bai, arraia jarri, sartu, gelatinare asko daka, bai. Vale. Eta arrai puxetak eta hola ematiture, bai, itxaski emate, bai, eta... Almejak, gambak, eta arraia pila bat. Ze gauza ona, ahi ama. Itxaso, esentzia. Eta itxiko baratzeko... Generua, barazki. Porruak, eta... Bai, Batzai, bai, emate jozu orduan? Ez, nik ez. Zenek kudeatzeu, betxeko baratza. Amak dena ekologikoa daka. Bai, Bai.
Ze ona, ze ona. Bai. Eta ama orduan tope dago aktibone bai guandikan, Bai, ezta? ama beti do, beti. Beti. Gurekin, umekin. Amak beti Denak. daude hor, amak beti. Ama gabez izango ginean. Bai. Gudenok. Nik behintzat ez dakiz ingo nun. Nahi eta beti lanian zion da. Ja. Ai, bueno, bitu hemen saltza hause gauza geratzen aiza egun, Bai. Zure arraizopa mate honek, Bai. nahi bai. Ai, ama, ondo. Bueno, eta zeo sege jo, abenturatu altzea guandikan ez, geho igual korroketak itxaskinak eta beste eta guandik ez, arraizopa Bueno, itezu, ez, ez da? pentsatu ez zerbait Aizea zer-zerekin, Pentsatu ez. Hamburguesak pentsatu ez ditia. Arraienak. Bai, legatza eta gambakin. Ze, ona, hemen Bai. ditugu batzutan nola, almondigak, hamburguesak eta gauza erra dia gaina. Kriston goxua gelditzen dira. Eta gaur jendeak ere, bueno, pues, hamburguesa zalia dia, eta, osan, bueno, pues, Ba, egia zan. zergatik ez hola. Ideia ona. Jope. Hemen lenguan ingen ditun, zea. Potxak inindako almondigiak. Ba, ikusi non, Bai, bai. gauza garrak gatu zian bai horiek. Ai, ama, bereziak. Ni behin bakarrik indan egon, Eta behin inu berriro eta, asko gustatu zituen. Errepikatzeko. Bai. Bueno, hau hemen dakau. Goxatzen. Goxo. Eta, gero ingo deuna da, esan duen bezala azkenen, 10 minutuak, lehatza bertan sartuko deu, buelta eman, eta minutu ardik galdatzen zaionian, sartuko deuna da, txirlak barroa. Gero behar deuna da, prejitu baita ere hemen piperrak, eta alinu ingo deu, txukun jartzeko meloia. Bale, ondo goaz, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, braseri basa deitzen da, eta ikusiko zue, eundoko zebitxe indiguela ustez. Baionan dao, eharralekua. Oazen area. Eguerdion, Baionan gira egun, Oier Bone Beltz naiz, eta hemen duzue basa jatetxea, nire lantokia. Proposatzen dizuet gaur, elgarrekin buelta bat emaitea. Hemen jatetxe irekizen horren dela 3 urte ez, COVID garaio hortan, azken finean jatetxeak kostata izazen zaion hasiera batean irekitzeak eta etxen behar izan zuten irekitzeko. Baionan kokatua da alde zaharrean, Baiona handia deitzen den partean ez. Katedralaren justu atzeko partean, Espainiako karrikan, bihurgunea den gune horretan. Esango nuke jatetxak 4 parte nagusi dituela, azken finean bada terraza, vegetalizatua atzeko partean. Gero goiko estaiau, badugu ere, sala privatizagarria. Eta gero beran badira sala bat bitan moztua, bi girorekin biantzarekin, eta gero ostatua ere bai, agian 5 parte dira azken finean. Brasserie hori da azken finan ez, jende asko etortzen den toki bat, simple jaten dena, nahiko merke normalki. Tater tradizionalak jatera etortzen den toki bat ez, aski tradizionala da Frantzian ere hainbat izen edamaiten aldetu ere formula horrek ere. Gure desberdintasuna azken finean da, etikoki jatzen girela lan egiten ez, tenore denboran adibidez, langileriarentzat, soldatak eta produktuak nekazerekin egiten dugu lan eskuz esku. Bitartekarerik gabe, arraina ere adibidez, sefa abian da goizetan bila Kabretoneko porturat, edo bestenaz Donebanero etzunetik ekartzen digute ere. Eta gero nekazariekin ez, esnekiak, aragiak ere, puska honditan errezibituko ditugu adibidez, irikia, txekia edo bildotxak ere batzutan osorik. Eta gero guztatituko dugu dena eta dena landuko dugu dena, hasieratik bukaera daino. Eta basa, horregatik basatia edo horretarik ez, produktu bruto horien gatik ez, produktu brutuak eta gero dena naturala delako azken finan ez, eta horregatik basa deitzen da jatetxea. Bezeroena duguna da denetarikoa, baditugu turismotik, baditugu tokikoak ere bai, inguruetako turismoa ere azken finean ez, egoaldetik ere jende etortzen darik galitzen dira bazkaltzen. Asko hizkuntza entzuten dira basan urtean zehar azken finean ez, Euskara ere bai, noski, bere tokia badu eta ni arduratzen ez bereziki hori aurrera maiteaz. Orain jatetxeari buelta eman diogunez, sukadera joan egira zehozer prestatzera. Gaur prestatuko dugun errezeta da arrain gorri edo barbarina zebitxea, zenarioa eta arto gorri artoaren inguruan.
Lehendabizi, arraingurriari fileteak aterako dizkiogu, surrak kendu gero gainetikan, eta porzionatzea ez, serra polit batzu ateratzea, zebitzen ipintziko gero. Guk hemen basan dugun sukaldaritza estiloa, errango nuke dela guti gora bera munduko sukaldaritza ez. Gero, orokorrean lantzen ditugu ere fermentazioak, glutenaren lana, ogia egiten dugulako guk ere, aragia maturaraziko dugu ere, piskat teknika modernoak landuko ditugu ez, inguruetan ditugun mozkinekin, baina nagusiak bere bizitzan egin dituen bidaien influenziekin azken finan ez. Gero ere bati bat tradizionalak ez, adibidez kartan proposatzen dugu ere txeki burua, tegina bezala ez, pusketan mozten dugu, eta eman aragi salda batean patatekin, eta hori nahiko tradizionala da ere. Beraz, bai, munduko sukaldaritza errango nuke. Gero berezitasun euskaldunak ere, noskia adibidez, Zaibestako sukaldarian ligan egin bezala, kasin kausera batzu egiten ez, legatzarekin, eta ez duen batera ezagutzen errezeta hori, eta gaur egun jatetzen ipini dugu pikoteoaren zat, edola aperitiboan hartzeko azken finean ez. Orain ja, baditugunez hemen arrain puskak prest, hasiko gira plateran platatzen. Enplatatzeko momentuan, hasiko gira beti emaiten hartu gorri krema ez. Ondotik manen diogu arraina, gatz pixka batekin gainetik, zenarioak pixkat labean beroturik, zenario krema bat bazter batean, eta zitroinarekin, zenario tira hauekin eta tipul gorri pikelsekin eginen dugun txaratatxo bat bezala, eta botako diogu salda hotz bat da letxe de tigre delakoa ez, dena marinatzeko eta arrainak ere bere ukitua ukan dezan ez. Letxe de tigrea da salda hotz ospinaskorekin eta guarnizio batekin ez, eta da Ego Ameriketako berezitasun bat. Aventura kristona izan zen, egia da sukaldarien ligan ibili nintzela, eta kristona izan zen ez, bi hastez egon ginen grabatzen, eta biziki aventura polita izan zen bai. Akigarria, baina nongi, polita. Eta gero bukatzeko gainetik gehituko diogu ere harto gorri chips bat. Ara, hemen azken hiliak azeta ongi gelditzeko, eta unekin bukatua dugu gaurko errezeta. Hemen dugu beraz bitxa maitua, ez dugu orendik jastatu, beraz zuek egin nahi baduzue, etorri, nahi duzuelarik, hemen izanen gira beraz. Baionan, basaiatetxan. Nahi duzuen artio izan untxa. Aio! Ai, ama, oier, oidegoi plater txukuna, fina, eta goxua, eta freskarria esa zoiontako, Idea ona. Idea oso ona, egia esan. Zuk gordinik handaola jate aldezue, arraia. Ez. Ez? Ez, Bueno, xuxila, hasi naiz hor, pixka bat experimentatzen. Baina normalin ez, baina saltzen dut pilo bat sebitxeiten, Bai, Bai, asko. Ze arrai eskatzen du hortako gehiena? Korbina, o andeja. Andeja, vale. Baina ez da askotan orduan, bueno, pues txitxarrua, lubina, dorada, oikiteue. Bai. Egia esan, nik geota amorratu naiz, egia esan indako arraia gustatzen zaigu, parrillan bain beti puntuan, beti puntuan gehiagin gabeta. Eta gordina da, hola marinatua eta hola, ze gauza ona. Egia esan, goxatzeko mokua. Eta hori, izan behar du arraia freskua, gainea ona, ez da? Bai, Dudik gabe. Bueno, hau honea gotako da, ikusi zuzen marmela datea zaigun hemen saltza honekin, eta guain gehituko jaun beste honekin, earra inberdu honen gaurko hone bai. Ona. Vale, botako deu, eta guain ja sua, jetxingo deu pixkat, eta arraia botatzen hasiko gea, gatza botako jo arraia ibi aldetatikan, eta jarri berdetena da. Prejitzen piperrak, jarriko esartai bat oliluakin, vale, hau adibidez, eta beste alde junbergea, hoi alinatzeko ingo deu, hemen, menta horriak bertara bota, hola ondo birrindu, pastatxo batin, gero azalan birrindura botako jau limoiana azalana, eta erdilan zukua hola, bale? Taki hoi denen astuko deu, eta hemen gainetik amotako deu. Zenba menta? Ez dakit, hartu 20 bat osto edo hola, 15-20 osto, eta txukuntzen joan. Bale, eta esan dakua, hau, jarri dugu hola. Guandik ez dio zua gehiagi jetxiko, zeratikan? Guantxe bota jo piperra, epeldantzea zehola, orduan, irekitia itxoingo deu. Eta hori bai, botatzen dio nian, arraia, temperatura jetxiteza jo. Orduan, botako jouna da, utziko dugu. Pixka fuerte, baina irekiten hastean momentuan, pak, jetxingo deu zeituan. Bale, hau hemen jarri, gatza botako jo, bi aldetatik, bale, eta bueno, gauza, gehiago kontatu behar dizko zuen, bai. Bueno, azkenengo urte hauetan, zuk nola ikusi zu, jendia arraiasek, giota gehiago kontsumintzeu, berakada onda, goraka da,
Mantentzea, Berak adik ez dut ikusi, Ez? Ez, aldatu bai. aldatu bai. Aldatu bai. Ze aldatu zaigu gehiena. Bueno, pues, manipulatzeko modua, zuratxak askotan zatezun. Las pescateras son majas, ya te quitará la piel, eta hoi dena. Kiston lanak atizkizu ez da? Bai, Bai, bueno, bai, aldatu da, pixkat bai, hortan aldatu da pixka bat. Bai, osea, Lehen jendia asko- ja etxen ez du garbitzen, jendek etxen ez du... Garbitu, bai, nahi dutena da garbillo, azali gabe, oezurri gabe, albadaina bado hobe, Ja. bai. Eta, gero adibez, arrain motak eta hola, Aldatu da ere bai pila bat. Bai. Asko. Nik trintxerpen 13 urte hauetan, lehen askotan abade joan buruare enkarguz, nik nahi dut, oza, denak ezurrakin daola. Eta hoan dena, Ja. lomuak... horregatik aldatu atzi egin da. berzea zua barraitzo baiten, ez da? Hoi da. Bai. Bai, egia da, lehen danetik hartzen zan, da bakoitzak aprobetxatzezun, da arraia goiti beraino aprobetxatzen ez da? bai. Eta guain, justua ematea orduan Hoi da. gehiago. Eta, lehen bai, ni pentsatzen dut zure amak eta nire amare peskatera zan. Ja. Eta berdela eta olakoak, ez zituen, jaten leno. Ez. Oso gutxitan, da guain adibes bere jendia eskatzeu, ezta? Eskatzeu, baina bueno, trintxerpen ez dakito, portu alduan daulako... Arrain fama- lekutan ez dia... Ez, lehen esatezu, irin eta bialtze zuten da... Ematu txarra dala horretik. Nire amak arrain peskatera beak ez du jaten. Ez. Zatik lehen garai baten, zure amak jate aldu berdela. Bai, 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 eta Ba, krusten nire amak horrezo eta ez, honak. ni pentsatzen horregatik, nola leheno beti pentsutako. Eta Hoi ere da. igual oso mailatuta etortze zan. Bai, Igual bai. ez duen hain ondo zaintzen. Igual asko da amukuk da dena, Bai, mukuk, ondo zainduta, geletan Bai. etorrita, txukun, Txukun, eta lehen oso ondo. etortze zan maz igual gero batalla, igual. Bai, tare, No? igual, bai. Bai, izangoa. Bai, nire gero adibidez panekak eta holare, bai, guain etortzen dira fresko, eta lehen bai, paneka eta zeituen usaila, zuen bai, ez da? Bai, gibeletik handena. Gibeletik handa. Bai, Bueno, hau, honedak itxura bat, jarra. Buelta eman behar diot. Zeratikan, gehiagi bihuntzen bada, gero aztezea bueltaten eta puskatu itea. Ordu nire gustatzen zait, pixkat ditean nian ja buelta eman, eta gero Bai, ja utzi. alde hortatik utziten. Bai, hartuko deuna da horrela, tak. Bai, bestela gero hain xamurra gelditzea, lehatza, aztezea buelta ematen, eta zatitu itea. zenbat limoi? Ba, hola nahiko. Bai. Bai, hola ondo. Bai, kiston usaila etorria honean limoiana, esan den nahiko bota dio. Bai. Honean iritsi zaiz, urraino. A tope. Tope. Bueno, haure bero dakau. Hemen olioa bota berdet, piperra martxan jartzeko. Vale? Bueno, eta geho, denboan hundik atatzezu goizian arrandeira jun, Bai. uste tirume bazkazula. Iru itxut, bai. Baina, ondila dia bi, Handila, laguntza aldue, arrandeian. Gabonetan. Gabonetan. Gabonetan baino, bai. ekipo handi bagea. Bai, Hoi gabonetan zer da, zea, bodegan matza jasotzean nian bezala, dana lagundu berdu, Bai, eta? bai, nio denak gotekea, senarra, bi umiak, txikila ez, txikila egia darako. Baina ere sartukoa. Oie, tokatuko zaio, ez da? Bai, tokatuko zaio, bai. Ondo. Bueno, hau hemen, hau ere hemen. Eta, a ber, ze gustatzen zaizu zuei? Egun libretan daola, zeite zue. Ez dakik jute zeaten ondartzaldea, mendialdea, o... Ez, bueno, guan, egia esan, alaba arraunean hasi da, Bai, eta guan alaban atzetik gabiltza demo guztia. bai, Urrengo hastian lekeiti ondaka, bai. eta, bueno, denian dabil. Alde batetik bestea Bai. gelditu gabe. Ze ona, ba, hori be polita izatea. Bai. Pasa iten dira eta egon inbierda. Ba, egon inbierda, ba. Eta disfrutatzen dugu. Dudik gabe, Bai. dudik gabe. Eta zesan behar nizuen, zuek etxetik kanpoa faltzea jute zetenien daula, beti txuleta eta arkumia daula eskatuko zuen, no? Bai, ja denak arrandia izan da, normalin denak aragila eskatzen dugu. Aragila eskatzen zuen. Una. Bueno, hau ateako dute bai hemendikan. Bueno, atea pare bat vuelta eman. Ondo. Bueno, eta bakiten adare bai zure txen beti, bueno, tratua eta hori amatikan hartu bezula, Bai. zure txea juten diana Bai. gaina arraia erostea etxian bezala, sentitzen dira, ez da? Bai, famili bagea. Arrande jazkenean sortzen da familia bezala. Bai. Dana kontatzea aldezuek, gauzak etxegi batzutan. Bueno, itzein ez da asko itzeiten dut egia esan, Bai. baina kontatu baino gehiago asko entzuten du gure, bai. Jendiak guri kontatzen gaituztenak, bai. Bai? Bai. Eta gehi xilik angatu bertzeate, hori hor gelitzea, Bai, ez da? top secret. Top secret. Vale, hau bota jozu baino olioa pizkatola, pizka ligatzeko dena. Bai. Vale, hau kenduko zu jamendikan. Hau ere bai.
Oso ondo, pixka gehiago bota. Olio gehiago? Bai, pixka gehiago bai. Eta gero hartuko zu goiara bat, eta ungozea Gainetik botatzen hauei, eta gero bakoitzai bandera txoga jarko jozu, Vale. pintxito bat, bale? Vale, hauek, listo. Eta, adibidez, hor, ze gertatzea, hor gainean jendia jutea eta kolan jartzea zin da azkena, eta gero aurreko eitziten, eta zuen zuten, eta gero bestia jutenien arena kontatu, eta ez dira, Ez alda ala izaten. Bueno, asko detetzen dira, gauza asko kontatzutenak, Bai. Bai. Baina, bueno, azkenian denak ezautzegea, eta zerbait sekretu itzen bedute, itxon iteute. Bai, ez da? Vale. Bai. Eta gazte jendia, gelenoko jendek eta ohitura daka arraia jateko eta hola, eta gazte jendia ze, ohitura baldaka, o... Nik uste guandekan ez, baina denboakin denak pasatzea arraiatek jatea, Bai, ez da? Bai. Ez badaude, bueltatu itegea, ez Bai, da? botatu itxea, bai. Ez dute esaten zartzian, o zartzen hasten diren jendia, arraia, que le sienta mejor, ez? Pues... Heldutasunakin, ez da? Egon gogea ba, nire guantxe harki zartze zait. Bai. Igual ja heldua naizela nahi du esan ez, ez da? Vale. Bueno, hemen txe, piperra hue, vuelta eta vuelta. Listo, azkau. Eta bakizue, beti, koipetatik atatzen ten gauza danak, papeletat atzitutela. Baina piperrak inoiz. Zeatik anor geho, gehatzean, oliba olilloakin, gatza olorillakin, geho rogilla juntatzia da. Hoi papelian ustia pekatu da. Bueno, hauek, listo, azkau, horrela, xe. Vale, gatza botako jau, potolua, nola ez, esan deun bezala, eta hoi listo, akau. Oh, ze pintxito, politak eta goxua egiten aizean. Oso ondo, hemen hau, eta inbiarretena da, lehatzatea, rasillo bat. Vale, hemen dakau, bitu ze itxurakin, ze berezi egin deun, Bai. Batzuk esango zuen, hau, bizkaitar saltza beharra egin duta, Pikillu egin egin dugu gaurkoan. Berezi jaban behar du egia zan. Hemen inberretena nik hau hartu, txirrak eta saltza hartzeko. Vale? Bueno, eta hor duen, izan dezu leheno zukaldene moldatze zela eta gustatze zaizula. Bai. Ikusi deu baietz, zein dia zure errezeta erreginak? Bueno, lehatza vaporian. Lehatza vaporian. Bai. Eta hoi nola itezu, hola, vaporera baten jarrita eta Hoi da, bai. Eta go... Ze gauza xamurra. Bai. Eta oso ona, erresa... Eta xamurra, zeatik eske lehatza dan gauza honakin. Hoi nik askotan esatete, arrai batekin gehatu berko baz nitza. Lehatzakin. Lehatzakin. Bai. Azkenian batekin, atuna osuna da, baina nekatu iteu. Aspertu. Arrai urdinak eta nekatu iteu, eta geho, itxaska horare osuna da, baina batekin gehatu berko zinean, lehatza, gau horrola, bihar parrilan, kogotia, pilpilian. Daneako, balillo, daneako. Bueno, horri jarriko jauna da hemen. Guain, perexil pixkat pika inda. Eta indeu gure saioa. Bueno, a ver, konta iguzu. Maitena, nola dijoa grupo hortan sartzeko? Norbaiten nahi bau zure buelta hortan bizi bada, eta iristen bada repartu da bere etxeaino. Noaino iriste azteko eta behin, jakiteko. Noaino? Bai, esan dezuna. Ez, tenere telefonoa berdute? Ba, baina noaino ibilbidia. Zerritan, nondik noaino iristen zean, furgonetakin. Bilbotik eskatzen baizu etxea guten, ez da? Ez. Donosti aldian. Donosti aldian. Bai, Urrutina, Oiernani eta Donosti. Vale. Eta hor bueltan bizian antzako, nola inberdue, nola topatu berdue zure WhatsApp talde hori edo... Ba, nire telefonoa, nik ematen dira nire telefonoa. Nun, arranda iragun behar da orduan aurrena? Bai, o ez dakazu... Sare soziala dakat, Instagrana, Facebooka. Vale. Eta nola topatuko deu? Zure arrandeia Facebooken o Instagramen? Bueno, Pescaderia Santa Maria jartzen du, Facebooken. Facebook ez, Instagramen. Bai. Eta Facebooken dakat un poco izena rarua, Maitena Kiskila. Kiskila gizartzen ditu zuen. Ez Kiskilo esan naizte. Vale. Ondo. Eta orduan horrea sartu, hor galdetu, eta... Hor badaude telefonoa, eta interneten bertane jartzen zu Pescaderia Santa Maria, eta hor dago ordutegia, telefonua, elbidia, dena da jarraia dago. Ona. Bakizue, etxetik moitu ez tezuenak nahi, eta arrai fresko etxean nio eamatia, maitena irrikitan egongoa, zuei eamateko. Bueno, hemen batzuk botezki jot horrela, beitu, gotore gatu zaiguta. Hemen txe, lehatza, pikillo saltzan, piper batzuk, eta urdai azpikua, melo jakin, eta lino eharrakin. Launak, 1000 esker horregateatik, zuri 1000 esker etortzeatik, eta horren arte, agur, jarrarte.